Bueno, angelu batzuk neurtzera goaz. Eta angeluak neurtzeko, angelu garragailua behar dugu, bai? Baina, gehienetan, komenigarria izaten dabe bai, erregela bat izatea. Eta arkatza be bai noski. Orain azalduko dizuet zergatik. Orduan, nire gomendioa zein da, hasi aurretik idatziko dugu angelu bakoitza zer den, kamutxa, zorrotxa edo zuzena. Orduan, kamutxa, zorrotxa, zeta bat jarriko dut, harinago egiteko, zorrotxa eta kamutxa. Orduan, badakit ja, angelu bakoitza zer den. Eta badakigu, kamutxak 80 gradu baino gehiago dituztela, eta zorrotzek 80 gradu baino gitxiago. Bai? Bale, orain, garragailo hartuko dugu. Eta, garragailo erabili aurretik, zer egin behar dugu? Angelu hauetan, erpina bilatu behar dugu. Hau da erpina, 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 eta hau da erpina. Orduan, garragailu guztiek hemen edo zulotxo bat daukate, bai, edo bestela gurutxe bat. Bale, erpina jarri behar da edo zulotxoan, bai, edo gurutxea, hau da, perpendikular bi horiek gurutxatzen diren puntuan. Orduan, erpina jarri dut, bai, eta orain, alde bat, bai, jarriko dugu 0 horretan, bale? Hau da, eskuman edo eskerrean, ze alde bat, kasu honetan eskerrera doanez, eskerreko 0an jarri behar dugu, bale? Hau da, edo hemen dagoen marra hori, alde horren gainean jarriko dugu, koinziditu behar duelako. Eta orain, ikusi zergatik den garrantzitsua arkatza, ze alde hau oso laburra da. Orduan, hau egiteko luzatu beharko genuke. Dena den hemen justo koinziditzen duenez ikusten dugu. Eta hemen bi zenbaki ditugu, ezta? Bale, zein da hartu behar dugun zenbakia? Oso erraza da. Kamutxa bada, zenbakirik handiena. Zorrotxa bada, zenbakirik txikiena. Kasu honetan, angelu kamutxa denez, 30, ez dugu hartuko, ze 30 gradu angelu zorrotz batena da, orduan 150 izango ziren, bale? 150 gradu. Angelu kamutxa delako. Dena den, konprobatuko dugu, lehen esan dizuet, erregela askotan beharrezkoa dela. Orduan, zertarako da beharrezkoa? Ematen dizkiguten aldeak laburrakoa dira, alde hauek luzatzen ditugu, eta orain konprobatu dezakegu, ea ondo neurtu dudan. Eta, behitu, ez dut hain ondo neurtu. Ze 30 baino gehiago. Edo 150 baino gehiago. Orduan, non geratuko naiz? 150 edo berantza no, ezta? Ze aurrekoa 150 denez, orduan emetik hasiko naizen batzen, 151, 152, 153, 154, 155, 6, 7, 8, 9. Hau da, 159 gradu ditu, bale? Eta zergatik neurtu dut gaizki hasieran, aldea luzatu ez dudalako. Horregatik esaten dizuet oso garrantzitsua dela alde laburrak luzatzea, bale? Bigarrenarekin goaz, bale? Hemen daukat erpina puntito horretan jartzen dut, bai? Alde hau jarriko dut justo, 0an, bai? Alde hau ere batzutan luzatu daiteke bitu. Orain, adibidez, hau luzatuko dut. Ze batzutan zorrotz labur geratzen da. Eta orain, baieztatzen dut aldea 0an jarri dudala, eta hau ere luzatu beharko nuke pizka bat, ezta? Ze, klaro, kamutxa denez, 10 zenbakia ez dut hartuko dut 160, baina zehatzagoa izateko, alde hau ere luzatu beharko dut. Orduan, arkatza hartu, luzatzen dut, hau 0an jarriko dut, eta, ikusi, 160 hemen, 160 hemen, eta justo gradu bat gitxiago da. Orduan, 169. Bi hauetan ikusi dudanez aldeak luzatzea ideia ona dela,
dauzkadan angelu guztien aldeak luzatuko ditut. Ze horrela lana erraztuko dut, ezta? Hau luzatzen dut. Hau luzatzen dut, eta hori erregelarekin egiten da beti, Hau ez dut luzatuko, zen nahiko luzea da, baina hau bai luzatuko dut. Hauek behitu ze laburrak diren, orduan hauek ebe bai, luzatuko ditut. Eta hauek ere bai. Vale, eta orain, neurtzera noa. Hau zorrotza denez, zenbakirik txikien hartuko dut, bale? 30 edo 150, zorrotza denez, 30. Eta justo 30, 30 artean geratzen da, jarri dezaket 30 gradu edo 30,5 gradu, gauza bera da. Hau ere zorrotza da, bale? Alde hori 0an jarri, eta bi hauetatik zein hartu behar dut, 120 edo 60 zorrotza delako, zenbakirik txikien hartuko dut. Orduan, 50, hau 45, 46, 7, 8. 58 barkatu gradu. Vale. Beste hau 0an jarri dut, vale? 0aren markitan jarri dut, eta azkenean zalantza badauzkat zorrotza bada, 80 hartu behar dut, ezta? Eta ez 100 zenbakia. Hemetik hasi naiteke hau 0a bada, vale? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 81, 82, 83, eta 84 artean. Jarriko dut 83,5 gradu. Eta azkenengo hau kamutsa da. Eta hemen ikusi. Aldea, 0aren aldea, kasu honetan beste eskuman daukat, beste guztietan eduki dut eskerrean, baina orain eskuman daukat. Gauza bera egiten da. Eskuman ere badaukagu 0 bat, vale? 0ak badauka hor bere markita, eta orduan hemetik hasiko naiz. Zenbatzen 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, eta 150 artean dago, ezta? Lehen esan dudan, akamutsa denez, zenbaki handi hartu behar dut, eta ez txikia. 140 hau da, 141, 142, 143, 144, 145 eta 146 artean dago. Vale, 145,5 gradu. Vale? Eta horrela neurtzen dira graduak eta horrela erabiltzen da garragailua. Badakit zuetariko asko esaten duzuela, erabiltzen dakizuela, baina gero ariketetan ikusten dut ez dakizuela. Vale? Orduan, horrela erabiltzen da.